Bueno, atxaldeon, evidentea da, alkatea falta dela, bai? Eta ni saiatuko naiz, bere ordezkapena egiten gaurko osoko bilkuran. Badakizu alkatea ez dagoela, Hego Amerikatik gonbidatu dutelako hainbat jardunalditatik, Uruguaitik gonbidatu zuten zaintzari buruzko hernaniko eredua azaltzera, eta Brasiletik zero zabor politikak azaltzera. Beraz, bi astez handik dabil, tartean Argentinara ere izan da, hernani buru jabe aurkezten, beraz, bere faltan guk erantzungo diogu. Beraz, hasi egingo dugu osoko bilkura, lehenengo puntua azkeneko osoko bilkurako akta onartzea da, urriaren 31koa. Ez dakit honi buruz baduzuen zerbait esateko, ez? Oso. Orduan onartuta. Bigarrena dekretuen berri ematea da, 2721 dekretutik 2913 arteko dekretua bitartekoa. Ez dakit honen inguruan? Oso ondo. Ados, bai, orain hasiko gara onartzeko gaiekin. Lehenengo gaia garraio lurralde agintaritzaren garraio publikoak harmonizatzeko erreglamendua onartzea da, eta Ainarak azalduko du. Bai, dakizuen moduen, hau berez diru laguntza bada, ez gaitasun funtzionala dutenei mugi txartelaren bitartez ordaintzen da benai parkatu, bai, eskerrik asko. Eta berez garraio publikoa gratis izateko, debalde izateko, eta honek eskatzen dagoena da, euren laguntzaileei luzatzeko diru laguntza hau. Hori da, hemen ordaintzen dagoena, hemen guritoketan jakonan partez. Hori da, esate hau tramite bat dela, berez lurralde agintaritzan onartutako zerbait da, gero herri bakoitzak gure plenotik pasa behar duguna. Ez dakit honen inguruan, ez? Hau bozkatu egin behar da, ez da? Bozkatuko dugu, garraio lurralde agintaritzaren garraio publikoak harmonizatzeko erreglamendua onartzea. Hau batez. Ados, orain laugarren gaia, hau luzeago. Hau, Florida 08 eremuko hirigintza garapenaren inguruko batzorde berezia osatzeko proposamena onartzea. Florida 08 badakizu hau dela ladrillo fabrika zegoen eremua. Ezaguna da, aspalditik dagoela hor hirigintza garapen bat egitekoa, baina urte askoz blokeatuta egon den gai bat da. Berez, lur horren eta garapen horren promotoren nagusia Gipuzkoako Foru Aldundia da, Foru Aldundiak dokan etorlur sozietatea zehazki. Pasaren lege egintzaldi amaieran aipatu genuen, hainbeste urteren ondoren gaia blokeatuta egon ondoren desblokeatzea lortu zela, eta garapen hori errealitate bihurtzeko bidean dagoela. Horretarako bilera eta lanketa asko egin behar izan dira, udal honen partetik, eta jada urrengo pausua eman da, ezta? Sortu da eremuko konzentrazio junta edo deitzen zaiona hori eratu da, eta lehen bilera batzuk ja egin dira. Beraz, ikusita hirigintza garapen hau, Hernanin azken urteetan egin den hirigintza garapen garrantzitsuenetakoa izango dela, ez? Batetik gaur egun degradatuta dagoen zonalde bat, eremu bat eraberrituko delako, eta horrela etxe berrirako bidea asko hobetuko da, eta segurtasun aldetik ere irabaziko du. Eta bestetik hor egingo diren etxebizitza guztiak, 300 etxebizitza inguru, babes publikoko etxebizitzak izango direlako, horietako asko babes ofizialekoak, ezta? Orduan, hori horrela, iruditzen zitzaigun, erronka berri honi elkarrekin erantzun behar diogula, gune honen garapenak herriko etxebizitza politikaren inguruan erabakiak hartzeko aukerak ematen dizkigula, neurri zehatzak hartzeko, eta iruditzen zitzaigun hau lantzeko espazioa sortu behar genuela elkarrekin. Eta hortik proposamen hau. Proposatzen duguna da, udalaren antolakuntzaren barruan, garapen hau lantzeko batzorde ofizial bat sortzea, ohiko foro ofizialetan daukagun proportzioak mantenduz. Eta horrela, denen artean hartzea, eremu honen inguruan hartu behar diren erabakiak, eta proposatzen dugu batzorde honen iraupena izatea urte eta erdikoa, gutxi gara bera, obrak hasi aurretik egin behar diren lan guzti horiek egiteko, kalkulatzen dugulako, urte eta erdin egingo genituzkela. Hoxe azalpena, honen inguruan, Jaione,
Ricardo? Bai, kaixo, arratsaldeon. Dokumentazioan jartzen du, lehenengo batzordea izango dela azaroako 30ean, goizeko 10:04 Eta ezin izango da. Orduan, aldatu. Ados, arrazoi, hori jasotzen dugu. Azarako 30ean ez dugu batzorderik egingo, grabagatik. Bai, ni bakarrekan, gauzak ondo egiten direnean, baita ere esan beharra dakagu, ezta? Eta batzorde honen eraketa, asko posten nau, eraketa asko posten nau, elkarrekin artean lan egiteko hain garrantzitsua den, para un desarrollo urbano, hain garrantzitsua gure herriarentzako. Datorren gauzentzako, hain handiak diren gauzentzako, bide berdina jorratzen dugun. Andoni? Bueno, yo iba a decir lo mismo, que nos alegramos que se constituya una nueva comisión para poder trabajar en conjunto proyectos como estos. Me imagino que ahora nombraremos los representantes, los miembros, ¿no? Vale. Hori da, esan bezala aldatu behar da lehenengo batzordearen data, eta gero esan genuen batzorde hortan erabakiko genuela ze maiztasuna eta data edo, ze egunetan bilduko garen. Ados, hau ere bozkatu egingo dugu. Florida 08 eremuko hirigintza garapenaren inguruko batzorde berezia osatzeko proposamena onartzea, aldeko botuak. Aho batez. Bale. Eta orain, 5. puntua, zerga eta isunen preskripzioaren ebazpena onartzea, hau ere tramite bada, baina Oierrek aurkeztuko du. Bai, tramite bat da Itsasok esan duen moduan, preskripzioa zerga eta isunei dagokiena izango litzateke, eta, lehenengo eta bigarren erazkinan zerrendatuta dauden horiek kobratzeko dauden eskubide horiek eta preskribatzea suposatzen du, eta baja ematea aipatutako eskubidei, bai kontabilitatean, baita udal diru-bilketan ere. Hoxe da motzen. Mila esker, Oier, honen inguruan. Ez. Gure bozkatu egingo dugu, zerga eta isunen preskripzioa ebazpena onartzea, aldeko botuak. Aho batez. Eta 6. puntura goaz, Hernaniko udaleko etxezetxeko laguntza zerbitzu kontratuaren luzapena onartzea. Hau, dakizuen bezala, 2023 urtarrilaren batean, indarrean sartu zen etxezetxeko laguntza zerbitzuko kontratu berria. Eta kontratu berri hau egin alizateko, hilabetetako lan handia egin zen udal barruan, eta apostu politiko sendo bat, bai zerbitzua handitzeko eta baita langileen baldintzak hobetzeko. Zerbitzua guztira 4.000 ordutan handitu dugu, horrek esan nahi du urtean 56.000 ordu eskaintzen ditugula. Proportzioan da ordu gehien eskaintzen diren herrietako bat, edo handiena, seguraski. Eta, azpimarratza baita ere, langileen lan baldintzak hobetzeko hitzarmen kolektiboa lortu zela, eta hori sindikatuekin egindako lanari esker izan zela. Urte honetan zehar, lehenengo urte honetan zehar, zerbitzu ematen ari den kooperatibarekin elkarlanean aritu gara, aldaketa hauek nola pixkanaka inkorporatu, eta baita ere etxezetxeko zerbitzuaren ereduaren inguruan lanketa bat abiatu dugu beraiekin, eta horregatik hildo horretan lanean jarraitzeko kontratua urtebetez luzatzea proposatzen dugu. Hori da proposamena, honi buruz? Bai, Jaione? Bai, beste behin gure talde politikoa luzapen honi batzordean aurka bozkatu zuen, eta gaur ere aurka bozkatuko dugu filosofiangatikan eta printzipioangatikan. Ez gaude ados, zerbitzu hau bere garaian udalarena izan zana eta ezker abertzaleak berak pribatizatu zuena esku pribatuetan jarraitzarekin. Datorren ostegunean, hilako 30, kaleraterako gara oihuka zainketa sistema publiko bat eskatzera. Manifestatu gaitezke, bai, eska dezakegu, baina egin behar duguna da ekin. Zaintza eredua benetan aldatzeko privatizazioak ez.
Besteak ez? Ez? Bale. Bueno, hemen aipatzea badakizu urtero esaten dugu, ados gaudela helburu horretan, horregatik ari garela zaintzari lehentasuna ematen. Osteguneko greba deialdia egiten duten kolektiboek beraiek ere balioan jartzen dutela Hernani zaintzaren ereduan egiten ari den apostua. Eta, bueno, guk ere ez dakigu zenbat iraungo duen ezin publifikatze honek, baina bide horretan urtero egin beharreko lanean, badakizu irekita gaudela, zuen ekarpenak egiteko, hobekuntzak, uste dut, oso lanketa interesgarria egiten ari garela, ez delako bakarrik zerbitzua publifikatzea, baizik zerbitzu bat hobetzea gero publifikatu dadin, eta hori esatea zabali gaudela, urren urtean berriro ez ezagun elkarrizketa hau izan. Besterik ez, bozkatu egingo dugu. Hernaniko udaleko etxezetxeko laguntza zerbitzu kontratuaren luzapena onartzea. Aldeko botuak? Kontrako botuak? Elkarrekin Podemosenak. Jaurretik beste hiruak. Ados, onartua geratzen da. Bale, urrengo gaia, 7. puntua, Galarreta 05 sektoreko bigarren zonaldeko bigarrengo xehetasun azterlanarena. Hau batzordean landu genuen gogoratzen bazarete, hor dokumentu bat falta zen, txosten bat falta da aireportu eta aire nabigazioko zuzendaritza orde nagusiak eman behar duena, eta ez da iritsi. Espero genuen iristea gaurko, ez denez iritsi, hau mahai gainean utziko dugu eta abenduko osoko bilkuran onartzea espero dugu. Ados? Bai? Bale. 8. gaira pasako gara. Galarreta 08 sektoreko zatikako plana, behin betiko onarpena, Ainara? Bai, hau ezagutzen duzue, Galarreta justo Merkadona Natalidelen alboan dauen espazio horretan doan poligonoan sektore honetako plan partziala onartu behar da, entregatu zabien, behar zabien eskatutako dokumentoak eta eskatutako txostenak, hori dana aztertuta, alegazio EPA egon zen, alegazio 2 jaso gainu zen, bat ezeztatu da eta beste onartu da udalari dagokion pabelloia lekuz aldatzeana. Eta behin hori onartuta, hau izango zen, plan partziala aldatu eta hemen onespena emon eta argitaratu. Mila esker Ainara, honen inguruan zerbait? Ados, bozkatzera pasako gara. GA 08 sektoreko zatikako plana, behin betiko onarpena, aldeko botuak. Ados, hau batez. Eta orain, azken aurreko puntura pasako gara, eskari eta galderen aurretik, EH Bilduko udaltaldeak aurkeztutako mozioa Euskararen nazioarteko eguneko adierazpen instituzionala, Euskara eta bidea. Asierrek azalduko? Euskara eta bidea. Euskaldunak gara, euskaraz gara, eta hori da gure herrien nortasunaren ezaugarri esan gure txenoetakoa. Udalerri euskaldunak gara. Mendeetan zehar, gure hizkuntza zamatu duten debeku, eraso jazarpen eta erabakien gainetik, aurten bertan ezagutu ditugun datuek argi diote. Oraindik ere, gure herritarren gehiengoa euskalduna da. Beste inon baino sendoago dago gurean euskara, eta udalerri euskaldunak gero eta gehiago dira. Gurean ere, asko aldatzen ari da errealitatea ordea, eta egiteko konplexua dauzkagu aurretik. Hala ere, askoren artean urte askoan egindako lanaren uzta agerikoa da. Ezagutzak gora egin du, gero eta euskaldun gehiago gara, eta horrek ekarri du udalerri euskaldunen lurgunea handitzea besteak beste. Euskararen nazioarteko eguna, urtero, zer garen gogoratzeko eguna izan ohi da. Herri honek munduari ematen dion kolorea, euskara dela esateko eguna. Harrokeriari gabeko harrotasun eguna, ospakizuna. Aurten ordea, lanbrotuta ditugu bazterrak, hilabetez hilabete, ainubera kondenatu nahi izan gaituzte, behin eta berriro. Euskararen aurkako erasoek ez dute etenik izan, eta epaitegietatik heldu den oldarraldiak marra gorria genditu ditu. Euskararen beraren ofizialtasuna ere zalantzan jartzeraino. Euskal jendarteak eta euskal erakundeek urte askotan kontsentsu zabalarekin egindako bidea mugatu nahi izan dute. Udalerri euskaldunek
bertako hizkuntza biziberritzeko eta euskara dagokion lekura itzularazteko egiten ditugun urratsak debekatu nahi dizkigute. Gazteleraren makulupean ibiltzera eta bigarren mailako izatera behartu nahi gaituzte. Baina euskara da gure herriko hizkuntza propioa, eta hori sustatzen jarraitzeko beharra daukagu udalerri euskaldunek. Izan ere, erakundei eredu izatea dagokigu, herritarren eredu. Ahalegin eta konpromiso handiari esker, larreko nahi zuten hizkuntza noranahikoa izatea lortu du herri honek, eta ezin dugu zabaldutako bidean atzera egin. Berdatzen hasitako basoa berriro lehortzea onartu. Horregatik, udalerri euskaldunak garen heinean, adierazpen honekin bi konpromiso ezagutarazi nahi ditugu. Batetik, euskararen biziberritzean eta herritarren hizkuntza eskubideen defentsan eredu eta bide urratzaile izateko konpromisoa. Bestetik, euskarak ezinbestekoa duen lege babesa lortzeko lanean gainerako erakunden eta eraginen bide lagun izateko konpromisoa. Gaur egungo atakari aurre egiteko benetako lege orubea behar baitu euskarak. Erdaren erauntziari aurre egiteko egiturazko neurri sendoak behar dituen bezala. Dagokigun arduratik horiek lortzeko lanerako eta elkarlanerako ordua dugu orain erakundeok, inoiz baino gehiago. Euskararen lurgunea handitu dela esateaz gain, euskararen lurgunea sendotu ere egin dela ikus dezagun hurrengo urtean. Izan gaitezen eredu, lehenetsi etorkizuna, erakutsi eguzkia ainubean denari, eman diezaiegun euskara eta bidea herritarrei. Mila esker. Mozioaren inguruan beste alderdiak? Ricardo? Bai, a ber, gauzatxo batzuk eta testura sartu baino lehen, mamira sartu baino lehen, gure ustez hau ez da mozioa, eta horrela helarazi diegu beste bozeramalei, hau adierazpen bat da, eta gainera pasaden hilabetean, urriaren 19an, adierazpen adierazpen bat onartu zen, gainerako taldeek onartuta. Orduan, uste dugu hau ez dela mozio bat. Gero baita ere, uste dugu testu hau aurkezterako garaian, ez direla taldeen arteko geure buruari eman genizkion konpromisoak edo zaindu. Hau da, mozio bat aurkezterako orduan, talde batek aurkezten baldin badu, beste taldeei helarazten die plenoa baino lehen, dokumentazioa baino lehen, beste taldeek zerbait gehitu nahi baldin badiote, edo aldatu, hori ez da mantendu, egia da legez ondo sartu dela eta ondo etorri dela, dokumentazioa ondo etorri dela, baino alderdien arteko beste akordio bat, beste era bateko akordio bat zegoen, eta hori ez da errespetatu. Berdin du, azkenian, ez dakit beste talde zerbait egitu nahi zioten, ala ez. Eta gero ja mamira sartuz, eta oso labur, gure taldetikan ez dugu uste euskararen aurkako erasorik dagoenik, orduan gu ezezko bozka emango diogu. Ados, besterik? Ez dakit, entzun nahi duzu? Azken finean, esan behintzat hau herri euskaldunen artean hartutako akordioa dela, beste toki batzutan ere beste adierazpen batzuk ere erregistratu diran bezala, eta erregistro horiek ikusi ditugunean, eta beste adierazpen batzuk ere bideratu ditugunean, ikusten genuen adierazpen horrek ez zuela referentzi zuzenik egiten gaur egun bizigun egoerari, eta horregatik onespena adierazpen honekin, edo mozioan aurkeztu beharrekoa, eta guk bai uste dugu, egunero ematen dien egoera hauek, bai direla, euskararekiko eta euskaldunekiko erasoa jasaten ari garela, eta horra eukiko gaituzuela beti, danok, hau da, eraso bat ikusten dugun bakoitzean, eta euskararen inguruan eta herritarren inguruan urraketa dauden guztietan, nik uste hemen azalduko degula, hilabete honetan balin bada, hilabete honetan, abenduan beste neurri murriztaile bat iristen bada epaitegietatik, berdin abenduan ere aurkeztuko dugu, beste zerbait, eta horrela hilabete bat, eta hurrengoa ere, bai. Nik uste garrantzitsua dela, euskeran eman ditugun aurrera pauso hauek, testuan adierazten den bezala, ezin dugula atzera egin orain, eta inoiz baino sendoago agertu behar galela euskararen aldamenean, bai? Osongi, mila esker. Bozkatzera pasako gara. EH Bildu taldeak aurkeztutako mozioa Euskararen nazioarteko eguna dela eta aldeko bozkak,
EH Bildu, EJ eta Elkarrekin Podemos taldeak. Kontrakoak, PSE, abstentziarik ez. Ados. Onartuta geratzen da. Eta orain bai, azken puntura pasako gara, eskari eta galderena, ez dakit lehenengo beste alderdiek, baduzuen, bai, Mikel, zuek? Ados. Besterik? Bale, Mikel, zure aditza. Eskerrik asko. Bi gai azkar baten aipatuko ditut, bat pintadak eta bestea zaborraren inguruan, zaborraren bilketaren inguruan. Pintadak azkeneko hilabete hauetan berriro agertu dira kaskoan batez ere, bat A6 Durangora lemarekin edo leloarekin, eta ez dira ezabatu. Txinuzet gutxinez 3 aste daramatzatela eta normalean garbitzen dituzute, garbitzen dira, eta ez daude eraikin historikoetan, baina, leku kaskoan daude. Batez ere kaskoan ikusi ditut. Eta gero ere, azken hilabete honetan agertu da gau baten eginda, pentsatzen dut, Plaza Berriko erdigunen dauden 3 hormatxo horiek, txurituak zeudenak, berriro pintada bat agertu da. Zakit nork egina ez dago sinatuta, nik usten dut hau ere berriro garbitu beharko litzatekela. Eta zakit bururatze zaitagian gune oso erakargarria da, 3 hormatxo, txuriz geratzen dira, ez dakit beste kolore batekin pintatu daitezken, edo bestela, bururatzen zaitagian ideia prozesu bat atera, hor zerbait politxe egiteko, erraniko artista batek egiteko, edo zerbait gune hori aprobetxatzeko, zatik beti noiz benkaterako dia olako niretzat pintadako, guretzat pintadak direnak. Naiz eta bere leloa kasu honetan izan, izan batzuk nahiko ados egon gaitezken batzuekin, edo nahiko transversala izan daitekena, baina nik usten dut ez dala modua lekun horiek aprobetxatzeko, horrela ikusteko. Eta zaborraren inguruan, zaborraren bilketaren inguruan, hilabetek dira edo urteak dira kaskoan astebukaretan ez dena ondo eramaten zaborraren ez bilketa, baizik eta batez ere jendeak ateratzen duena. Ez dira arauak betetzen eta azkeneko, larun bat gauero da, batez ere kaskoan, eta nenik gehien ezautu detena da Plaza Berri eta Zietazeko lotzen duen Plaza Berriko zati horretan. Eta larun batero jende askok ateratzen du zaborra, eta larun batetan kaskoan ezin da ezerratea. Eta normalean, igande goizean jasotzen da, batzutan bai, beste batzutan ez, eta batzutan astelen goiz eguardi arte oten da, refusa jasotzeko momentu arte. Eta orain dela 2 aste, ostiraletik zegoen pila argazkiak baditut, eta egon ziren astelen eguardi arte hori ni uste sistema beste modu batera kudeatu beharko litzatekeela, sistema hor dago, baina astebukaretan kaskoan ez du ondo funtzionatzen. Edo zerbait egiten da, edo orduan izango litzateke galdera ez dakit dagon dan, baina aber zerbait egiteko asmoa dagon, hori konpontzeko, eta pintadena ere galdera ez dakit dan, baina behintzat erantzun bat edo eskertuko genuke. Besterik ez? Bale, mila esker, Mikel. Nik uste zaborrena, beste zerbait bai? Erantzun gaut, ados. Zaborrena apuntatuta geratzen dela, nik uste sailera pasatzeko zera, eta lanketa egiteko, kaskoan asteburutan gertatzen denarekin, eta gero pintaena, uste dutzuk esan duzula ez, txuriz garbitzen badugu pareta, bihurtzen da lienzo bat, eta gainetik berriz pintatu daiteke, eta hori etengabe izan daiteke. Badakizunez, guretzat lehentasunak dira, iraingarriak diren mezuak, edo norbaitei zuzenean aipatzen duten mezuak urgenteki borratzea, eta gero besteek bestelako lanketa bat, edo bestelako plazo batzuk izaten dituzte ez. Eta, pasa daiteke, berriro txuriz margotzerakoan, gainetik beste batzuk azaltzea, ezta? Baina, jasota geratzen da.
Ez dakit hitza nork eskatu duen? Biak? Bale, Jaione. Bai, pintadekin zer ikusia duena, Zikuñagako ermitan azaldu dira pintada batzuk erbastikak, La Estrella de David, eta ez dakit igual ja hori kendu dezuten edo hor jarraitzute. Bale, mikromesez, hor ustut, bai. Bale. Bale, hor ustut, bai, jaso dugu horren berri ere, eta hori bai, ez, bari, iruditzen zaigu, erlijioan kontrako zera izan daitekeela, eta lehen borratzeko bideratuta dago, ezta? Bai, bideratuta dago, jaso genuen guk ere, eta bai. Ricardo? Proposamen bat, oraintxe bertan notu zaidalako, pasaden greban, ondakina jasotzerako momentuan, astebete gelditu zian paperak eta kartoiak bertan jaso gabe, orduan proposatuko nuke behintzat udaletxetikan abisuren bat bideratzea, biztan lehentzako, jakiteko egun horretan ezin dela, ez dela jasoko, orduan ez ateratzeko. Bai, ikusita gainera zer pasatu zen horreko greban, badau web horrian, badau komunikazio taldetik bai bialdi da, eta gaur ikusiko zu WhatsApp taldeetara bidaltzen da biela, eta WhatsAppen bitartez igual errezen adalako, porque batzutan web horri ez da ikusten, orden ikusite zer pasatu zen aurrekoan, berriro ez gertatzeko, batez be organikoa toketan dalako. Bai, Mikel? Ez, agian ez dute esan, agian beharko da ere berriz jendeari informatu edo ezi nola egin behar da, zantik. Galdetzen dut, bati ikusten duzu kateatzen eta galdetzen diozu, eta beti esaten dute, nik ez dakit zer, nik uste nun ondo egiten nuela. Bai, mikroa? Bai, horregatik uste dut, sailak kontutan hartuko duela. Besterik ez badago, eta denen, maitutzat emango dugu gaurko oso bilkura, eta gogoratu abendukoa ezoikoa izango dela, gabonengatik aldatu egingo dugulako data, abenduaren 20an izango da, okerrezpanago, 19an greba deialdia dagoelako, beraz, abendura arte. Mila esker.